dauka sorpresaren bat kasetariaren zat ere. Ba, ni gustu da kolabi alderdi. Batetik da zoramena, gustora hartzen den zoramena, baina azkenean Durangon ordu berdinean gauza mordo bat egoten dira, sortzaile mordo bat egoten dira, disiplina mordo bat lantzen dira, eta horrek zoramena dakar, baina era berian gozamena kasetari moduan, bueno, ba, hainbat gauzatara egoteko aukera emoten dutzulako, bi hartzen zauelako, eta hori era berian aukera badalako baita. Nino gainera askotan, bueno, ba, tokiko edabide batetik nator, askotan oso gai berdinak, berdintxuak, edo oso bueno, ba, beti bildo beretik doia zenak lantzen ditugu, eta alde horretatik egisa da ba, Durangoko azoka beste ikutu bat ez dala, ez da? Normalien lantzen ez ditugu dan, gaixak eta lantzeko aukera bat.